kontu berri bat gehitzeko, hemen goiko ikonoan klik egingo dugu, añadir. Hemen nire erabiltzailearen perfila edo izena idatziko dut, adibidez. Hemen erabaki behar dut ea nahi dudan akzeso direktio mahai gainean izatea, Chromen sartzeko zuzenean erabiltzaile honetan, nik ez dut nahi, orduan kenduko dut, eta gehituko dut kontua. Hemen aurretik ja Chrome erabili badut, beste ordenagailuetan, emango diot iniciar sesio. Hemen nire kontua sartuko dut. Eta pasahitza. Hau honen, mezu agertuko zaizkit. Vincular datos, hau da, Chrome eta nire kontua elkartu, bai, horrela ja agertuko da nire erabiltzailea hemen goian, eta beste aldetik sinkronizatu. Aldaketaren bat egiten badut hemen nire markadoretan eta bar, gero beste ordenagailura joaten banaiz ere agertuko dira. Hemendik aurrera, hemen emanda kontu desberdinetatik nabigatu ahal dut.